And Onyati, the thrills in the air, wheels are spinning, pushing through the flare. Every curve's a test, a fierce spin at the Contoy Crit Fixed Criterium. The Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. At night, through Onyati we ride, streets alive with the crowd by our side. If you're lapped, it's the end of your spin at the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. We ride, streets alive with the crowd by our side. If you're lapped, it's the end of your spin at the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. Contoy Crit Fixed Criterium. Onyati emozio airean, gurpila biraka, grina gora doa. Iurgune bakoitza amaigabeko proba, Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Gauean Onyatiko kaletan zehar, jendeak alboan bizik. Itzuli bat gatzen baduzu zure amaiera, Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Gauean Onyatiko kaleetan zehar, jendea alboan bizirik. Itzuli bat galtzen baduzu zure amaiera, Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Gauean Onyatiko kaletan zehar, jendeak alboan bizirik. Itzuli bat galtzen baduzu zure amaiera, Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. En salir del circuito y pues eso, este año esperemos que no pase nada similar. Y sobre todo, este circuito es lo que tiene, es muy bonito y es realmente una experiencia pues única correr esta carrera, circuito 100% urbano y ya de noche. Pero lo dicho, no sé qué contrato han hecho los organizadores con el tiempo, pero un año más tenemos un poquito de lluvia. Y eso, pues, vosotros y vosotras sabéis mejor que nadie que, bueno, complica un poquito
la carrera y por lo tanto mucho cuidado. Disputarlo a tope y dar vuestro máximo, pero siempre con la precaución de las características del circuito y las características meteorológicas. Hortxe beraz, 3 minutu baino ez, 3 minutu lasterketari hasiera emateko. Eta noski, 3 minutu baino falta ez diren honetan, azken urtetan bezala, euria be, barra, azken momentura arte, azken momentuan, lasterketa interesgarriago, baina arriskutsuago eginez. Beraz, kontu handia. Elkarri begira, itzuli dira. Ez darri aurratu arte kantatzeko abestiak, itzuli da. Baldintza gabe maitatzeko ausardia, itzuli da. Gure begietan somatzen zen distira. Heldu orain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Heldu orain eskutik. Sí, a ver, aviso para las 4 chicas participantes. En vuestro caso, si sois adelantadas por la moto que va en carrera, también tenéis que retiraros del circuito, ¿vale? Si la moto que va en carrera os adelanta, al igual que todos los demás participantes, en el momento que os doblen la moto, tenéis que dejar el circuito. Evidentemente, tendremos en cuenta la posición para la clasificación, ¿vale? Pero en el momento que a todos y a todas os adelante, os doble la moto que va en primera posición, tenéis que dejar el circuito por seguridad, ¿de acuerdo? Sí. Français. Alors, ils sont 15 je dis comment? Tourne, c'est ça? La première, on fait un premier tour que c'est lancé, ça compte pas. Et une fois que vous passez par ici, il commence les 15 routes. Et si la moto qui va en avant vous double, oui, si vous êtes doublé par la moto, il faut sortir du circuit immédiatement, ok? Oui, tout le monde a bien compris. Oui, todo el mundo tiene claras las reglas. Bai, dano kargi. Dena prest lasterketari hasiera emateko, todo preparado, por lo tanto, atentos y atentas y en un momento damos comienzo a la carrera. Momentu batetik bestera, lasterketari hasiera emango diogu. Izari eskorra zerua, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean, argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu ez da. Egingo dugu ez da. Izan ginen, iraganeko gaztelua, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainean, ekaitzazpian izan arren, sua berpizten ari... Dano prest! Venga ba, 3, 2, 1, aurrera! Egingo dugu ez da.
Hortxe beraz, lasterketa hasita eta ofizialki 15 bueltak urrengo bueltan hasiko dira. Orain, buelta lanzada esaten dan hori egiten ari dira txirrindulariak, eta oraintxe plazara hurbildu eta helmugako meta hau igarotzen duten momentuan, orduantxe hasiko da lasterketa ofizialki eta 15 itzuli, 15 buelta eman beharko dizkiete zirkuituari. Bueno, momentu batetik bestera txirrindulariak plazara heltzear izango dira eta zirkuituaren gune ezberdinetan zaudetenok, badakizue, buelta bakoitzean txirrindulariak zuen paretik pasatzen dira momentu horretan, txalo batzuk eta animo batzuk eman mesedez, eskertuko dituzte eta daukagun eguraldi honekin, normala den bezala txirrindulariak edo txirrindularietako batzuk behintzat, nahiko arduratu xamar hasten baitute lasterketa. Esan dugun bezala, Oñatiko zirkuitua, bakarra da, zirkuitu 100% urbanoa, gainera gauez, baina zoritxarrez, euria egiten duenean, arriskutsua ere, oso arriskutsua da. Gogoratu pinoi finko duen bizikleta hauek ez daugatela berez frenorik, pedalak blokeatuta frenatzen da, eta horrek euriarekin batera oso komplikatu egiten du benetan, oso komplikatua bizikleta bera manejatzea. Eta imaginatu lasterketa baten, abiadura bizian eta bakoitza alduenik eta bizkorren doan horretan. Gainera Oñatiko zirkuitu honek, 80 graduko bihurgune bat baino gehiago dauzka, bihurgune nahiko zailak ere bai, eta beraz oso ikusgarria dan lasterketa, baina oso arriskutsua baita ere. Hortxe txistuak entzuten ari gara, beraz motorraren argiak ere bai plazan sartzen. Kontu zirkuituaren ingurua mesedez, hortxe beraz motorra aurretik, eta hortxe momentu honetan bai, lasterketa ofizialki hasita eta 15 vuelta, 15 vueltas a partir de este momento. Eta horixe esan duguna, oso arriskutsu jartzen da zirkuitua, eta betu, ikusi ahal izan duzuen bezala, zoritxarrez, lasterkarietako batek, erorikoa eukidu hortxe helmugaren aurreko metroetan. Venga, animo! Badirudi euria orain gelditu dela, baina, justo lasterketa aurreko 10 minutu hoietan, botadu euri pila bat eta zirkuitua oso komplikatu jarri da. Beraz, kontu zirkuitu inguruan ere, eta horixe, inork minik egiteko sorteri daukagun, eta lasterkariek behalik eta gehien disfrutatzen duten gaurko lasterketa.
aurrez aurre zaudeten bakoitzean, txikia garen arren hemen jarraitzen dugu, bihotzeko doinuak ozen erakusten, historioa kontatzeko ahotsak prest ditugu, dena den erragoa zuekin bagaude, bizi berritzen ditu herriko plazak, zuek aurrean zaituztegunean, gure harima sua eta arnasa zuek zarete eta zuengatik topa. Arnasgune honena, zuekin elkar banatzen duguna, hitzik ez dugunean, zuek zarete gure oihartzuna, argiak lertu dira eta gozamen izerdi, zurestatzen ditugu sormenaren lurrak, dena aztuko dugu urrengo kantuetan, estarria urratuz gure luzeruan. Bueno, hortxe ikusten dugu motorra plazan sartzen, eta beraz, lasterketa buruak, oraintxe azkenengo metroak egiten helmuga puntura heltzen, eta hortxe ikusten dugu lauko taldetxo bat, bueno, biko taldetxo bi, eta, bueno, jarraian beste lauzpabost txirrindulari. Ikusiko dugu tarte horiek handitzen doazen edo ez, baina gogoratu esandakoa, motorrak doblatzen dituen txirrindulari horiek, kanporatuak dira zuzenean, eta zirkuitua utzi behar dute, beraz, atzean pixkanaka geratzen dabiltzan horientzako ere, lasterketa oso tensoa bihurtzen da, ez daukazu lasterketa oso lasai hartzeko aukera handirik, ze lasaiegi hartuta atzean geratzen bazara, doblatua izan eta zuzenean kanporatua izateko arriskua baitago. Hortxe ikusten ditugu azkenengo txirrindulariak jada lehenengo itzulia bukatzen. Hortxe azkenengo txirrindulariak eta orain 14 buelta faltako zaizkie. Urte pare bat ez garela egoten, udaberrize izoztu zanetik, beste batega zauzela babakik, dani zure deiaren zain oraindik, oraindik. Kalien agurrek beti laburrek. Bueno, hortxe entzuten efektu bereziak ere bai aurten antolatzaileek pixkat lasterketari intriga gehiago emateko. Trumoiak, tximistar emate edo beste igual ikusteko aukera eukiko dugu eta esandakoa, hemendik nik neuk ezin izan dut oso argi ikusi, baina bai, hor plaza inguruan ikusten dugu ja txirrindulariren bat edo beste zirkuitua utzita, beraz, esandakoa, lasterketa oso polita da, zirkuitua benetan da gauza bakarra, pinoi finko duen lasterketa hauetan, baina zaila eta arriskutsu ere bai, eta zoritxarrez dagoeneko lasterkariren batek edo bestek lasterketa utzi behar izan du. Hortxe motorrak berriz ere Oñatiko plazan sartzen eta hortxe ja lasterketa buruan bi txirrindulari ikusten ditugu, bi txirrindulari dagoeneko aurrea hartuta bi eta hiruko taldetxo bat atzetik aurreko bi lasterkari horiekin batu nahian. Lasterketa pixkanaka luzatzen joango da, aurrekoek jarritako erritmoaren arabera distantziak txirrindularien artean ere handiagotzen joango dira eta esandakoa.
espero dezagun oraindik txirrindulari guztiek hainbat itzuli egiteko aukera izatea, baina gogoratu, motorrak doblatzen dituen momentuan, lasterketa utzi beharko dutela atzetik doazen hoiek. Inoiz, eta berrogeire jartzen da nien, da ezin disimulatu, erregen egiten gaitugu. Hortxe, txaloak eta animoak mesedez txirrindulari guztientzat. Ze esan da bezala lasterketa honetan, aurrean doazenak bakarrik ez doaz urduri edo tentsioan, atzetik doazenek ere, esan dakoa, atzetik doan motoa zenbat eta hurbilago, orduan eta tentsio handiago eukitzen dute atzekoek ere, doblatuak ez izateko. Beraz, aurrean seinatzean, lasterketa jokatzen ari diren hoiek guztiek, badaukate motivazioa ahalik eta onena emateko. Hortxe ikusten ditugu bigarren itzulia bukatzen txirrindularietako batzuk. Eta esandakoa, bihurgune askoko zirkuitua da, eta lurzorua dagoen bezala, bihurgune horiek hartzea ez da inondik inora batere erreza. Beraz, lasterketan dauden txirrindulari horiek guztiek sekulako meritu daukate, bizikleta gainean mantentzen bakarrik egin behar duten ahalegin horretan. Asko balortu duguna, gure gurasoak, ez iridu euskaldunak. Herri berri bat, bidean izerditan eraikia, zuk ere baduzu lekua, hemen gaudegu etorri gugana. Hortxe motorrak eta beraz, hortxe, okerrezpanago Luis Brenes da lasterketa buruan daukagun txirrindularia, eta Alan Miliot bigarren postuan. Beraz, momentuz, bi hoien artean lasterketa buruko leia hori, baina atzetik hiruko taldetxo bat oso hurbil eta ikusi beharko da. Bosteko taldetxoa osatzeko aukerari dagoen edo Luisek eta Alainek distantzia hori handitzeko aukera daukate. Txalo zaparra da. Venga, aupa. Hortxe lehenengo postuan doan neska ere bai. Añez Alimonti Frantziarra. Nesken zailkapenean buru. Eta ikusten duzue lasterketa asko luzatzen dela. Aurretik doazenen erritmoa benetan bizia eta atzerago doazen horiek lan nekeza daukate erritmo hori jarraitzen, eta beraz atzeko postuetan doazen horiek ere tentsioa, ea atzetik motorra hurbiltzen zaien edo ez. Hortxe Xavier Alonso ikusi dugu, David Pérez, Gorka Urkiola, oraintxe bertan helmuga gurutzatzen ari diren lasterkariak, eta Maialen Zabalak ere gurutzatu du helmuga puntua. Beraz, Maialen Zabala bigarren postuan momentu honetan nesken sailkapen horretan.
Eta hortxe ikusi dugu hirugarren neska ere, lau parte hartzaileen artean batek ja lasterketa utzi du, eta hiru jarraitzen dute, hiru lasterkari horiek podiumean ikusiko ditugu. Eta hortxe lasterketa burua. Begira, atzetik lehen hiruko taldetxoa geneukan eta orain 5 talde bat osatu da, beraz, bi lasterkari lehenengo postu horietan eta atzetik 5 beste talde bat. Hortxe ea minik egin ez duen behintzat. Dena ondo ote dagoen begiratu, baina bueno, ea jarraitzeko aukerarik daukan. Eta ikusten duzue, bihurgune horietan kurba nahiko itxiak asko ditu. Eta hortxe aurrera, naiz eta eroriko hori izan. Venga, animo! Esaten da bai txirrindulari izateko beste pasta batekoa izan behar dela eta halaxe da. Kirolen artean sufrimendurik handienetakoa eskatzen duen, ahaleginik handienetakoa eskatzen duen lasterketa da. Eta pinoi finko duen txirrindularitzak berezkoak dituen ezaugarri hoiengatik ere oso gogorra egiten du. Kontutan euki txirrindula edo bizikleta hauek ez daukatela frenorik, eta pedalak blokeatuta edo pedalai atzera indarra eginez, pedalkadaren abiadura motelduz, bakarrik jaitsi daitekeela abiadura, eta beraz txirrindulariek bihurguneetan sartzeko momentu horretan asko jokatu behar dutela hankekin, eta horrek giharrei muskulaturari dagokionez ere faktura handia pasatzen die. Hortxe ikusten ditugu oraindik ere leian jarraitzen duten txirrindulariak helmugatik pasatzen. Eta errepaso bat eginez, momentu honetan Luis Brenes lehenengo postuan, Alan Millot bigarrenean, eta iaz hirugarren izan zen Gerard Saltor, momentu honetan hirugarren postuan helmuga puntuan, eta emakumezkoei dagokienez, Añez Alimonti lehenengo postuan, eta Maialen Zabala bigarrenean. Eta oraintxe motorra pasatzen ikusi dugu, beraz horrek esan nahi du, emakumezkoen leia horretan, hirugarren postuan zijoan lasterkaria ere, kanporatua izan dela beraz, bi emakume momentuz leian, eta hortxe esandakoa, bi lasterkari aurretik, Luis Brenes eta Alan Millot lehenengo postu horretan, eta atzetik beste lauko taldetxo bat, 5 taldea geneukan lehen, eta bat atzean geratu da. Ez dakigu euriagatik izan den edo, baina, hemen helmuga puntuan zenbat buelta falta diren adierazten duen pantalla hori ere, trabatu da zerbait gertatu zaio, eta ez daukagu ikusterik pantalla horretan zenbat buelta geratzen diren, baina txirrindulariek aurrean doazenek behintzat, motorraren referentzia hori ez da ere, hemendik erretransmititzen joango gara, zenbat buelta falta diren, lasterkariek ere argi izan dezaten. Hori bai, txirrindularitza mota honetan beti egiten den bezala, azkenengo buelta falta denean, helmugan kanpaia joko dugu, eta orduan denok argi eukiko dute, azkenengo buelta bakarri faltako dela.
Bueno, hortxe trumoiak entzuten ditun momentu honetan, bost itzuli dagoeneko lasterkariek gehienek egin dituztenak, eta lasterketaren herena behintzat, herena eginda, burututa. Eta hortxe ikusten dugu Añez Alimonti ikusi dugu gurutzatzen helmuga, beraz, gauzak ondo badoaz eta erorketarik edo espaldin badauka behintzat, momentuz badirudi Añez Alimonti izango dela emakumezkoen lasterketan garaio izateko aukera gehien dituena. Hortxe motoak aurretik beraz, hor azkenengo postuetan ikusi ditugu Xabier Alonso eta beste lasterkari bat, hoiek pentsatu, nolako presioa daukaten, moto atzetik eta kaleratuak ez izateko, alik eta hortxe ikusten ditugu lasterkariak. Aurretik zijoazen bi txirrindulari hoien atzetik ere taldetxoa tarteka zabaltzen doa euren arteko distantzia, eta lasterketa hauek hause daukate. Erritmoa oso bizia da aurrean eta asko luzatzen da lasterketa, txirrindularien arteko distantziak handitu egiten dira, eta bakoitzak bere lasterketa egin beharra dauka. Burua hotz mantendu eta alik eta erritmorik konstantenean aurrera egin. Hortxe ikusten ditugu 6. itzulia osatzen lasterketan jarraitzen duten txirrindulari horiek. Venga, animo! Sugarra piztu da ahots indartsuen loan, aurreko plazan renkoplak dauzkagu ahoan, bidean doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzak Hortxe txaloak eta animoak daramatzagu kolkoan, faltan ez ditu behar behintzat. Lasterketa barruan dauden horiek animoak asko eskertuko dituzte. Eta seigarren itzulia bukatzen, 6. itzulia osatzen hortxe azkenengo txirrindulariak. Venga, txalo zaparra bat hortxe 6. itzulia egiten. Hortxe Añez Alimonti ikusi dugu baita, buruan doan emakumezkoen lasterketa horretan buruan doan txirrindularia, eta motoak gero eta hurbilago. Hortxe lasterketa burua, 7. itzulia osatuta, eta ez dago aldaketarik. Luis Brenes lehenengo postuan eta Alan Millot bigarrenean. Hasieratik hartu Luisek lasterketa burua, eta Alan Millot pare bat metroko distantziara, eta Luisek ezin du momentuz frantziarra atzean utzi, eta hortxe bien artean momentuz lehia hori. Eta atzetik beste biko taldetxo bat. Hasierako momentu horietan 5-6 txirrindulari zeuden jarraipen horretan, orain biko taldetxo bat osatu da.
Venga, ánimo. Ánimo. Bueno, badirudi momentuz behintzate eroriko larririk edo behintzate ez dugula eduki eta posik egoteko modukoa da. Esan dugu zirkuitua oso polita bai, baina oso arriskutsu ere badela eta are gehiago bustita dagoenean. Eta hori kontuan izan da, benetan txalotzekoa da txirrindulariak egiten ari diren lan hori. Bai lasterketa buruan doazenak zein atzetik doazenak, gogoratu atzetik doazenek ere presioa daukatela, buelta doblatuak ez izateko presio hori, eta hemen lasterketa honetan ez dago atseen hartzeko unerik. Ez aurrean doazenentzat, ez atzean doazenentzat. Eta hortxe ikusten ditugu txirrindulariak eta aldaketarik ez. Luis Brenes eta Alan Millot lehenengo postu horretan. Atzetik beste biko taldetxo bat geneukan eta ikusi beharko da biko talde hori plazan sartzeko momentu hori. Aurreko itzulian 30 bat segunduko distantzia zeukaten eta badirudi handitzeko distantzia hori handitzeko moduan daudela aurreko bi txirrindulariak. Hortxe, Enrik Aran eta Gerard Saltor bigarren taldetxoan eta bai aurrekoan 30 segundu eta orain 40-41 segundu inguru, beraz lehenengo bi txirrindulariak jartzen ari diren erritmo horrekin distantziak handitzen. Hortxe, 8. buelta osatzear falta diren txirrindulariak eta, momentu honetan jada zirkuituan ez duzu emakumezko txirrindularirik ikusiko, guztiak izan dira doblatuak eta kanporatuak, baina aipatu dugun bezala, Agnès Millot frantziarra izango da urtengo podiumaren lehenengo postu horretara igoko den emakumezkoa. Hortxe, distantzia ateratzen eta iesalditxoa azkenengo itzulietan bi txirrindulari geneuzkan lasterketa buruan, baina Alan Millot frantsesak aurre hartu du eta segundu batzuetako distantzia atera dio helmugako puntu honetan Luis Brenesi. Beraz, ikusi beharko da Luisek aurrera egin eta harrapatzeko aukerari daukan edo kontrara Alanek falta diren buelta horiek bakarrik egiteko aukerarik daukan.
Hortxe errepaso bat egingo dugu. Alan Millot lehenengo postuan, Luis Brenes 8 segundura helmugan, eta hirugarrena Enrik Aran minutu batera, baina Enrikekin batera Gerard Saltor batera, eta beraz hirugarren posturako ere momentuz ez dago batere argi lehia horretan zer gertatuko den. Beraz oso interesgarri lasterketa, emakumezkoen sailkapena dagoeneko finkatuta, baina gizonezkoenean distantziak ez dira oraindik oso handiak, lehenengo bien artean behintzat ez, eta hirugarrenaren eta laugarren artean ere ez. Beraz azkenengo itzulietara arte emozioa izango dugu. Hortxe 10. itzulia osatzen, eta beraz 6 faltan, eta Alan Millot aurre hartuta. Aurreko itzulian 8 segundoko distantzia zeukan, eta ikusi beharko dugu zirudien asko. 10 segundu, beste 2 segundu hartu dizkio Luis Brenesi, eta ikusi beharko da pixkanaka distantzia hori handitzeko aukerari kote daukan edo ez. Hirugarren eta laugarren sailkatua minutu batera pasadira aurreko itzulian, eta aurrekoak jartzen ari diren erritmo bizi hori kontuan hartuta, baliteke hirugarren eta laugarren postuan zetozen horiek minutu bat baino gehiagoko atzerapenarekin etortzea. Hortxe dauzkagu, eta oraintxe zuzenean ikusiko dugu Enrik Aran eta Gerard Saltor, hauek ere minutu bat eta 8 segundo, beraz beste 8 segundu kotarte hartu dute, eta aurreikuspena horixe da, lehenengo bi sailkatuak distantziak handitzen, eta hirugarren eta laugarren posturako lehiaketa horretan minutu eta segundu gutxira, baina biak batera hirugarren eta laugarren postuan. Beraz, horrela jarraituz gero, esprinen bat ikusteko aukera ere eukiko dugu agia. Alan Millot, Luis Brenes eta Enrik Aran lehenengo 3 postuetan, eta atzeti datoz Gerard Saltor, Iker Senar 5. postuan, lehenengo euskalduna hortxe Iker Senar, eta Adrián Castro, Osvaldo Tenoro, Ismael Vázquez eta Brandon Castillo. Hortxe lasterketan jarraitzen duten txirrindulariak, oraintxe bertan Noé Chagloa frantziarrak ere gurutzatu dugu helmuga puntua. Eta hortxe 10 txirrindulari baino ez, 10 txirrindulari, 34 hartu dute irteera, eta 10 txirrindulari baino ez lasterketan momentu honetan. Alan Millot eta Luis Brenes jartzen ari diren erritmoa benetan oso bizia da, eta kontutan hartu. Bost itzuliren faltan, lasterketaren herena oraindik lehiatzeko, eta 10 txirrindulari bakarrik zirkuituan. 10 txirrindulari bakarrik lehian.
Eta hortxe esan duguna, lehenengo biak minutu, bueltatik bueltara, segundoak hartzen ari dira. Eta begira hortxe, hirugarren posturako lehia horretan bi txirrindulari geneuzkan aurreko itzulietan, eta orain 4 kote bat osatu da. Atzetik zetozenak aurrera egin eta hirugarren postuko lehia horretan 4 txirrindulariko taldetxoa osatu da. Beraz, esandakoa gauzek horrela jarraitzen badute, lasterketa irabazteko agian ez, baina hirugarren postu horretan sailkatzeko esprina ikusteko aukera ere egon daiteke. Eta hortxe, 10 txirrindulari izan ditu aurreko bueltan lehiaketan, eta ikusi beharko da, azkenengo itzuli hauetan 10 horiek lehiaketan jarraitzeko aukera daukaten edo aurreko jarritako erritmoaren arabera bikoiztu edo doblatu gehiago ditugun eta lehiaketaz kanpo geratzen diren. Momentuz 9 txirrindulari helmuga igarota eta beraz ikusi behar ea Noe Xagloa Frantziarra 10. postuan etorri den txirrindularia motoaren aurretik datorren edo ez. Badirudi ezetz, beraz Noe Xagloa ere kaleratua eta hortxe lasterketa burua. Hortxe Alan Millot Frantziarra lasterketa buruan, 4 itzuli Alanentzat faltan. Eta Luis Brenes bigarrenak, aurreko itzulian 10 segunduko distantziara. Aupa Luis! Badirudi Luis aguantatzen ari dela, 10 segunduko tartetxo horretan, ez du amore eman nahi. Eta hori ere garrantzitsua da, kontutan hartu esan dugu zirkuitua ze egoeratan dagoen, eta Alan Millotek gehiegi sakatzen baldin badu, edozein bihurgunetan eroriko bat izateko aukera hor dago, probabilitateak hor daude, eta beraz, bigarren postu horretan ere tinko jarraitu beharra dauka Luis Brenesen. Eta hortxe, 4 taldetxoa eukidugu aurreko bueltan, eta 4 talde hori ere apurtu da. Iker Senar, 3. postuan orain, segundu batzuk ateraz, Gerard Saltorri eta Enrik Arani, eta begira, Iker Senarrek, sekulako egin du azkenengo itzuli hauetan, atzetik etorri da, 5. postutik atzera, eta momentu honetan jada 3. postuan sailkatuta daukagu. Beraz, adi, azkenengo itzuli hauetan ere oraindik asko dago jokoan. Hortxe, Adrian Castrok ere helmuga gurutzatu du 6 txirrindulari, hortxe 7. eta 8. Osvaldo Tenorio eta Ismael Vázquez, beraz, hoiesek ditugu lasterketan jarraitze dutenak, eta begira, 9. postu horretan ere beste itzuli bat egiteko aukera Brandon Castillok ere, beraz, hoiesek 9 txirrindulariak oraindik ere lasterketa lehiatzen jarraitzen dutenak. Eta Brandon Castillo pasadenetik segunduak aurrera eta motorra segundu batzuetara, beraz litekeena da 9 txirrindulari horiek guztiek amaitzea lasterketa, amaitzea 15 itzuli horiek. Baina hemen zerbait argi baldin badago, Alan Millot
Frantziarra ematen ari den erakustaldia da. Baina Luis Brenes hortxe bigarren postuan eta ez du amore eman nahi, ez dio distantzia gehiago hartzen usten, eta hortxe ea Luisek azkenengo itzulitxo hauetan aurrera egin eta lasterketa lehiatzeko aukera daukan. Hementxe helmuga inguruan ikuste dituzue Frantziatik etorritako talde txoko txirrindulariak, hiruko talde txori, eta hitxo batzuk eskatuko dizkiegu. Zer moduz lasterketa? So the team is Likrit, is from Lyon. We are all from Lyon. We did 11 hours of car this night. We are fucking tired. And we all fell down because we are maybe too tired and too bad. But Alan is fucking strong, and also Noe. Noe is making a big move. So thank you for the... Hortxe, txalo bero bat Frantziatik etorritako txirrindulari hauentzako Lyondik etorri dira. Eta esan diguna ere kontutan hartu behar da. 11 orduko kotxe bidaia eginda etorri dira, Oñatira, 11 orduko kotxe bidaia eginda eta entzun ahal izan duzuen bezala, nahiko nekatuta iritsi dira lasterketa hasi aurretik ere nekatu xamar zeudela eta hiru horiek behintzat ezin izan dute lasterketa bukatu, baina Alan Millot aurreko postu horretan lehenengo postuan doana ere euren taldekidea da, eta Noe ere bai, beraz, Frantziatik etorri diren txirrindulari horiek, guztiek ez dute bukatuko, baina badirudi, sari potoloa behintzat aurten Frantzia aldera joango dela. Eta dagoeneko 13. buelta eginda, beraz, 3 buelta faltan, 3 buelta bakarrik faltan, eta bederatzi txirrindulari jarraitze dute, beraz, esandakoa baliteke bederatzi txirrindulari izatea aurtengo edizio honetan lasterketa bukatzen dutenak. Eta hortxe, bi itzuli baino ez. Alan Millotentzat, bi itzuli baino ez, eta Luis Brenes atzetik. Eta ez dio distantziarik handitzen, hortxe 6-8 segunduko distantziara, eta ea 8 segundu, 8 segundu horiek ez dira handitzen, eta ea azkenengo bi itzuli hauetan, Luisek aurrera pauso txiki bat emateko aukera duen, eta lasterketan lehiatzeko aukera daukan behintzat. Eta esandakoa, 3. posturako lehia hori ere oso estu, aurreko itzulian Iker Senar eta Enrik Aran eta Gerard Saltor batera pasa dira, beraz 3. posturako adiz sprinta ikusteko aukera handiak ditu. Hortxe, adi denok, azkenengo itzulia bakarrik faltako zaie txirrindulariei, berriz ere Alan Millot lehenengo postuan helmugatik igarotzen den momentu horretan.
14. itzulia osatzen ari dira oraintxe, eta beraz, 15. bakarrik falta, eta hurbildu helmugako inguru honetara, lasterketaren azkenengo momentu horiek bizitzera. Ismael Vázquez hortxe 8. postuan, eta ea 9. lasterkaria ere pasatzen den helmuga puntu honetatik, eta esandakoa, oraintxe bertan txirrindulariek berriz helmuga gurutzatzen dutenean, hortxe daukagu 9. postuan Brandon Castillo eusten, eta Brandonek ere lasterketa bukatuko duelakoan gaude, eta beraz 9 izango dira. Eta hortxe, azkenengo itzulia, 15. eta azkenengo itzulia, eta Alan Millot lehenengo postuan, ea ez daukan arazorik azkenengo itzuli horretan, badauka distantzia txiki bat, baina ez da handiegia ere, 8 bat segundo Luis Brenes atzetik, unos 8 segunditos, y por lo tanto Alan Millot no se puede dormir, tiene que apretar un poquito, pero manteniendo esa seguridad para no caerse. Lo tiene en la mano, pero ojo, tal y como está el circuito, cualquier cosa puede pasar en esta última vuelta. Esan dakoa, 3. posturako batere etorri dira 3 txirrindulari, ikusiko dugu orain zein den egoera, baina adiz 3. posturako esprina jokatu dezakete bizpahiru txirrindulari. Duzuen bezala distantziak handiak dira, minutu batetik gorako distantzia Alan Millotek eta Luis Brenesek, baina 3. postu ere jokoan dago, 100 euroko dirusaria, eta hortxe ditugu 3. postua lehiatuko duten 3 txirrindulariak. Hortxe, Iker Senar momentu honetan segundutxo bat aurretik, metro 2-3 bat metroko distantziarekin pasada, baina ez dakigu, azkenengo itzuli horretan ze gerta daiteke. Azkenengo itzulietan gertatu dena kontuan hartuta, aukera asko ditugu, esprina ikusteko 3. postu horren lehian. Hortxe azken itzulia txirrindulari guztientzako, eta esango nuke azkenengo lauzpaboste itzuliak, 9 txirrindularik guztiak osatu dituztela, eta aurtengo kantoikrit honetan 9 talde txori indartsuena agertu dena, eta 15 itzuliak bukatzeko gai izango direna. Hortxe, Brandon Castillo izango da orain pasadena, 9. eta hortxe, adi guztiok, Alan Millot otera hementxe datorrena, badirudi baina txalo bero bat mesez, Alan Millotentzat Frantziatik etorrita, berarentzako garaipena, eta Luis Brenes ezin izan du Luisek azkenengo itzuli horretan harrapatu, eta segundu gutxigatik izan bada ere, Alan Millot lehenengo postuan, eta Luis Brenes 2. Baina adi, esan dugun bezala, 3. postua ere bero dagoelako, 3 txirrindulari eukituko, eta horien artean Iker Senar euskalduna. Azkeneko itzulietan bera izan da 3. pasadena helmugatik, baina adi, baliteke esprinean jokatu behar izatea eta 3. postu hori. Nire itzazora itzuli naiz.
Bidaian joateko aurrera Ezkutatu dudan Hortxe, txistuak entzuten ditugu, beraz. Ez dira eta hortxe, aurretik ikusten dut niko txirrindularietako bat. Aurre hartuta, beraz, azkenengo itzulian aurrera egin eta ez du esprinaren beharrik izango. Eta orantxe konfirmatuko dugu Iker Senar izarronte den. Hortxe, Iker Senar! Hirugarren postuan, azkenean ez du esprinaren beharrik izan, lasterketa bukatu aurretik, azkenengo itzuli horretan aurrera pauso egin eta 5-6 metroko distantziarekin aurre hartu eta Iker Senar hirugarren postuan. Ez alde egin oraindik, 9 txirrindulari izan baititugu hor leian oraindik eta ikusteko guztiak osorik iristen ote diren hortxe publikoari ere eskerrak emanez. Eta hortxe 7-8 ez da txikia egin duten lana. Benetan zaila da 15 buelta horiek osatzea. Aurrean doazenek sekulako erritmoa jartzen dute eta ez da bat ere erreza ez 15 itzuli horiek osatzea. Eta are gutxiago ikusi duzuen bezala, zirkuitu egon den bezala. Hortxe, Brandon Castillo ere bai, 9. postuan eta lasterketa bukatzen, 15 itzuli ofizialak bukatzen, beraz, printzipioz hori esek aurtengo kantoikritek eman dituenak eta gutxi ez eta txirrindularietako batzuk oraindik ere zirkuituan ikusiko ditugu, baina zenbat eta lehenago udaletxeko inguru honetara etorri, hobeto. Ze eduki dugun zaparradarekin freskatu ere egin du azken orduetan eta inor gaixotu ez dadin, txirrindulari guztiak ere aterpera etorri eta epelean sartzeko aukera daukate. Bueno, momentu batetik bestera sailkapen ofizialak atera, guztia prestatu eta laster sari banaketari hasiera emango diogu.
empty. The thrills in the air, wheels are spinning, pushing through the flare. Every curve's a test, a fierce spin at the Contoy Crit Fixed Criterium. The Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. At night, through Oñati we ride, streets alive with the crowd by our side. If you're lapped, it's the end of your spin at the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. Through Oñati we ride, streets alive with the crowd by our side. If you're lapped, it's the end of your spin at the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. At the Contoy Crit Fixed Criterium. Contoy Crit Fixed Criterium. Oñatin, emozio airean, urpila biraka, grinadora doa. Iurgune, bakoitza, amaigabeko proba, Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Gauean, Oñatiko, kaletan zehar, jendeak alboan bizik. Itzuli bat gatzen baduzu, zure amaiera. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Gauean, Oñatiko kaleetan zehar, jendeak boan bizirik. Itzuli bat galtzen baduzu, zure amaiera. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed Criteriumean. Contoy Crit Fixed